Gaur eta bihar artean ospatuko dugu hemen Hezkuntza Fakultateen dekanoen konferentziaren jardunaldi monografikoa. Elkarte hau da estatu mailako Hezkuntza Fakultateen elkarte bat. Azken urte hauetan lan handia egin duena unibertsitateetan dauden hezkuntza graduen garapenean. Elkarlanaren bitartez gradu hauen garapena sustatu eta bultzatu da, eta elkarre babestuz eta elkar lan horretan. Eta elkarte honek egiten ditu urtean zehar bi jardunaldi, bat izaten da batzar orokorra eta bestea jardunaldi monografikoa. Eta gaurkoa da, antolatuko den gaur hasi eta bihar artekoa, hemen ospatuko dugun, Donostian ospatuko dugun jardunaldi monografikoa. Bertan aztertuko duguna izango da, datozen urteetarako edo datozen etorkizunari begira, hezkuntzako graduek izan beharko luketen garapen hori nolako izango den. Gertatu dana da, azken bolada honetan erreforma batzuk egon direla lege aldetik, lege unibertsitarioa aldatu dela, onartu berria delako Madrilen, eta baita ere titulazioen dekretu berri bat martxan jarri zen pasaden urrian. Eta horrek eragiten digu ezinbestean aldaketa batzuk egin behar izatera. Aldaketa horiek egin behar horretan ezinbestekoa da. Gure arteko batze hau, elkartze hau eta eskuartean ditugun erronka horiei aurre egiteko aritzea, hitz egitea eta jorratzea. Bereziki landuko ditugun edukiak edo landuko ditugun gaiak izango dira proiektu desberdinak garatu dira estatu mailako unibertsitateetan, eta orduan horiek aurkeztuko ditugu elkarren berri izateko, hala nola disiplinartekotasuna nola lantzen den, titulu desberdinetan, hori aztertuko dugu. Aztertuko dugu baita ere kompetentzia digitalaren esparru hori bada eskakizun berri bat, etorkizuneko maisu maestrek izan beharko luketena, edo hezkuntzako edozein titulatu izan beharko lukeena, eta horretan ere erronka dugu, eta hori ere nola gauzatzen den aztertuko dugu. Hortartean aipatuko nuke nola azken egun hauetan oso modan dagoen edo oso jakina den adimen artifizialaren gaia, eta aztertuko da alden neurrian ere ia horrek nola eragingo liguken guri hezkuntzako titulazioetan. Bereziki lan saio propio bat egingo dugu bi graduekin, horiekin badaukagulako interes berezia, eta dira gizarte hezkuntzako gradua eta pedagogiako gradua. Ezaugarri bereziak dituztelako, badute beraien arteko harremana, baina era berean bakoitzak du bere nortasuna, eta horiek ere zer nolako garapena izan behar duten ere aztertuko dugu. Ni gero aipatuko nuke hizlari nagusi gisa Carmen Fernández Morante izango dugula, gaur arratsaldean Miramar Jauregian emango duen hitzaldian, eta berak jorratuko du, bera izan da konferentziako presidentea, izan da azken urteetan, ja utzi du kargua, baina berak oso ondo menderatzen du kompetentzia dozentearen, irakaskuntza kompetentzia horren garapena nolakoa izan beharko litzateken, horren historia zein den, eta nolakoa izan beharko litzateken. Eta iruditzen zaigu hori dela gure titulazioen oinarria. Orduan berak horren inguruko ponentzia bat aurkeztuko du gaur arratsaldean, eta iruditzen zaigu hori garrantzitsua dela eta interesgarria.